Gaueko 12 izateko 5 minutu falta diren honetan, Gasteizko Andre Mari Zuria torneoaren lehen finalerdiaren analisia egingo dugu. Kasu honetan, Peñak eta Albizuk 22 eta 17 irabazi diete Larrazabali eta Mari Ezkurrena bigarrenari. Pronostiko guztiak hautsiz erabat esaten genuen Peña eta Albizu zirela behar bada torneo hau irabazteko probabilitate gutxien zuen bikotea, begira, finalera sailkatu dira eta gainera merezimendu osoz. Partida orokorrean, partida gora beratsua izan da, tanto oso onak izan dira, huts dezente ere, eta guk denak aztertuko ditugu. Partida hasiera oso berdindua joan da. Alde batetik Jon Ander Peñak oso ongi jokatu ditu bere kartak, izan ere behar zen unean behar zuen egin du, jokoa nahastu du, Larrazabal aurrean nahastuta eduki du, baina Larrazabal oso elektriko hasi da baita ere, eta zituen aukera guztiak bikain baliatu ditu partida hasiera horretan. Horren ostean oso aipagarria ere Jon Ander Albizuk eta Jon Mari Ezkurrenak atzean eman duten erakustaldia. Biek ala biek oso fresko ere ibili dute pilota, eta hori ere aipatzekoa izan da partida hasiera horretan. Hasiera hori seinakora arte edo oso berdinduta joan da. Gero egia da lautanturen aldearekin aurretik joan direla Peña eta Albizu, eta hori egin ikeragarri batean Peñaren meritua izan da noski, aurrean asko amaitu duelako, eta bestalde batetik berriz Jon Mari Ezkurrenaren errua ere ez da behar bada hor, beharret zituen pilota batzuk galdu ditu Berrio Zartarrak, eta horren ondorioz pixka bat joan egin dira Peña bigarrena eta Jon Ander Albizu kontua kontu, berehala harrapatu dituzte. Izan ere Jon Ander Albizuk hor galdu beharret zituen pilota batzuk ere galdu ditu, eta hor ere Peñak eta Albizuk hor errua izan dute, eta Larrazabal eta Mari Ezkurrena kasu horretan berriro ere gerturatu egin dira. Halere partida Jon Ander Peñak hautsi du. Izan ere, esan dugu Jon Ander Peña astelehenean sekulako gaitzeko partida egitetik zetorrela, eta aukeraren bat izan baldin bazezakeen aukera gorriak, aukera hori egin ikeragarri batean, bikote gorriak, aukera hori egin ikeragarri batean Jon Ander Peñarengandik pasako zela, eta halaxe izan dela esango nuke. Hor partidaren faserik garrantzitsuenean asko asmatu du Peñak, Larrazabalera bat jokoz kanpo utzi du, Mari Ezkurrena ere atzean etzen nagusi, izan behar zuen bezala. Izan ere Jon Ander Albizuk sekulako partida egin du, oso partida ona jokatu du Ataundarrak ere, eta horren ondorioz 16 eta 10 joan dira aurretik, eta gero egia da berriro ere Jon Ander Albizuk pilota batzuk galdu dituela, Peñak ere bat edo beste, Larrazabalek ere asmatu du, eta hor pixka bat berdindu dute partida, baina hala eta guztiz ere gorriak ia une oro partidan jaun eta jabe izan dira, eta behar bada Larrazabal eta Mari Ezkurrena espero baino alduago ikusi ditugu. Alde batetik esan dugun bezala Jon Mari Ezkurrenak ez du espero zen nagusitasun hori erakutsi atzeko kuadroetan, eta bestalde batetik berriz Iker Larrazabali behar bada aurrean kostatu zaio Jon Ander Peñari aurre egitea. Esan bezala Jon Ander Peñak asko asmatu duelako, ia dena irten zaio, egia da pilota txoro batzuk ere galdu dituela, baina hor ia dena irten zaio. Biparetak ezkerrez formabikoaren bitartez pare bat edo egin ditu, nik uste gero ere tanto ikusgarriak txokoan, zabalean, Larrazabalera bat dantzan ibili du aurreko kuadro horietan, eta oso partida ona jokatu du Jon Ander Peñak gaurko honetan. Eta gero, partidaren amaieran, partidako tanto oso garrantzitsu batean, izan ere 21 izango ziteken, 20 eta 16 dozioa zela, epaileak Peñari atxiki eman dio, atxiki. Ez da oso ohikoa gaur egun pilota profesionalean atxikiak ikustea bai, noski, baina epaileek adieraztea ez da oso ohikoa, eta gaurkoan Oribe jaunak
atxiki bat eman du, egia esan nire ustez behintzat, askoz ere atxiki nabarmenagoak ikusi ditugu, gaurkoan ez du eraginik izan, baina nik uste enpresek planteatzeko modukoa dutela jokaldi hau, egia da erabaki zela bere garaian ez zela emango, behar bada oso nabarmen ikusi du epaileak eta irmoki esan du hori atxiki izan dela, baina nire ustez behintzat ez da horren nabarmena izan. Kontua kontu, Peñak eta Albizuk 22 eta 17 irabazi diete Larrazabal eta Mari Ezkurrenari, eta beraz pronostiko guztiak hautsita Amazuria torneoaren finalean izango dira. Ikusiko dugu noren aurka jokatzen duten, edo Ezkurdia eta Zabaletaren aurka, edo Altuna eta Martijaren aurka. Hauxe beraz gaurkoz esan behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!